Kaixo, Carlos Ibarguden Oralde naiz, medikuntza dut ofizio, Donostia Ospitaleko zainketa intentsiboen unitatean egiten du lan, eta bertsolaritza afizio. Aurreko Euskaraldietan hau bizi bezala parte hartu izan dut, baina oraingo honetan nahi nuke salto txiki bat egin. Aisialdia eta lan eremua dira Euskara osasuntsu mantentzeko euskaldundu behar ditugun bi gune garrantzitsu. Aisialdian bertsolaritzan erresa zait, hau bizi izatea, beraz, laneko eremuan saiatuko naiz salto hau ematen. Osakidetzan badugu oraindik ere zeregina, beraz, Euskaraldian zehar, bai lan egiteko orduan ahozko erlazioak eta idatzizko erlazioak euskeraz mantentzen saiatuko naiz. Eta zergatik ez, Euskaraldia bukatu ondoren jarraitu.